Eguerdi on deizuela guztioi, zer esana ematen jarraitzen du Nafarroako hezkuntza arloko lan eskaintza publikoaren auziak. Joan den astean Nafarroako gobernuak argitu zuen zerrenda bakarraren aukerak aurrera egingo duela eta horrek gorabeherak eragin ditu alderdi politikoen artean. Xehetasunak ordea Edurne Senosiain lankideak bildu dizkigu Iruñean bertan. Pasaden astean, Nafarroako gobernuak hezkuntzako zerrenda bakarra onartuko zuela jakitera eman zuen. Erabaki horrek berehalako erreakzioak sortarazi zituen. Besteak beste, PSNek ostegunean horren kontrako lege proposamena aurkeztu zuen. Eta atzo bertan ezkerrak horri babesa emango ziola adierazi zuen. Hori dela eta hezkuntzako zerrenda bakarra aurrera joateko aukerak gutxitzen dira. Itzarrez lege proposamena aurkeztu duela PSNek eta zalantza zegoen ze jarria izango luketen partidua sustengatzen dute, gobernuak sustengatzen duten partiduek. Eta atzo izan zen publikoki izquierda ezkerrak adierazi duela bere babesa emango diola lege proposamen honi. Lege proposamen horrek badu artikulu bakarra eta artikulu horretan esaten duela oposizioetarako arautzen duena dala errege dekretu bat. Orduan hemen hori ezin dala aldatu. Eta errege dekretu horik ez duela esaten aukera ematen duela, eta horregatik zen gobernuaren proposamenak, azterketak egiteko espezialitateka, eta ez bereizturik hizkuntzetan. Berez, denodakigun bezala bakarrik Nafarroan gertatzen dela era honetan, erkidego guztietan, hizkuntza propia duten erkidegoetan, egiten dela batera, bakarrik espezialitateka, ez bereizturik hizkuntzaka. Baina artikulo gehigarri bat egiten duela, oinarritzen dela errege dekretu, sarbideren errege dekretuan, eta esaten duela Nafarroan bakarrik izango da aukera egiteko espezialitateka eta hizkuntza bereizturik. Hori eztabaidatuko da parlamentuan ja data jarrita dagoela, izango da abenduaren 21 eztabaidari hasiera eta ni ustez bukaera emango zaio egun horretan, badakoela artikulu bakarra eta oso argi erredaktatua, helburu bakarra da komentatu duguna, eta boto nahikori baldin batu aurrera eramateko horrek eragozpenak sortuko dituela beste intentzioiek aurrera bukatzeko, diskriminazionekin bukatzeko ibilbidea moztuko dela erabat. Orduan asmo onak, baina dezepzio handi. Hori, nabarmentzekoa iruditu zaigun gaietako bat, beste zenbait ere badakartzagu gaurko albistegira eta hoien aurrerapena egingo dizuegu lerroburuetan. EAJak eta PSek alderdi popularra izango dute bide lagun Eusko Jaurlaritzako aurrekontuei dagokienean, EAJak, PSek eta PPek zerga erreformaren inguruko akordioa itxiko dute eta Araba, Bizkai eta Gipuzkoako aurrekontuetan ere lehenbailehen ados jarriko dira. Ia ziurra baita Euskal Autonomia Erkidegoko heldu den urteko aurrekontuen inguruko akordioa PPrekin sinatuko dutela jeltzalek eta sozialistek bigarren urtez. Azken astean izandako mugimenduek lortu dute Alfonso Alonsoren alderdiaren babesa berenganatzea. Ostegunean EAJak eta PSek sozietate zerga 24% apaltzeko eginiko akordioa erabakigarria izan da ados jartzeko. Creo que lo importante es, por tanto, la rebaja de 4 puntos en el tipo. Creo que eso es lo importante. También sé que es posible que en esta ocasión no podamos conseguir todo, pero la perspectiva de esta legislatura, sin duda, tiene que ser una reforma del impuesto a la renta en Euskadi. Joseba Egibar jeltzalearen iritziz, Popularrek Gasteizko Legebiltzarreko 5. indarra izan arren, aurrekontuen negoziaketan partaidetza aktiboa izatea nahi izan dute. Alderdi Popularrak esaten du naiz eta 5. indarra izan legebiltzar honetan, nere papela jokatuko dut. Eta politikoki, nik uste Alfonso Alonso paper hori jokatu nahian dabilela. Aurrekontu akordio horretan erabakigarria izan den sozietate zergaren aldaketarekin kritiko agertu dira ELA eta LAB sindikatuetako ordezkariak, EAJak, PSek eta PPek patronalari beste opari bat egin diotela uste baitute. Hala esan du LAB sindikatuko idazkari nagusi Garbine Aranburuk. Berriro ere, Confebasken patronalaren neurriko erreforma bat izan da, eta argi ikusten dana da, patronalak jarraituko dula presionatzen, zerga murrizketa gehiago eskatzen, hori egiteko prest dagoen klase politiko bat aurkitzen duen bitartean, ez?
Agerraldi bateratu egin dute bi sindikatuek sozietateen zergaren jaitsieraren inguruan azaldu duten adostasuna kritikatzeko eta bereziki PSE-rekin azaldu dira kritiko. Muga gorria sozietateen zergaren jaitsieran jarri zuelako eta aste batzuk geroago hori onartu duelako. Elako Adolfo Muñozek lotsarik ez izatea ere leporatu die. Lehiatzen ari dira patronalari emateko nahi duen guztia. Lo que estamos viendo es un ejemplo de política sin vergüenza. EAJaren eta Alderdi Popularraren artean eredu neoliberal partekatua dagoela ikusten du Aranburuk, baina jeltzaleek euskal kutsua eransten diotela esan du eta horregatik ez da asko harritu bien artean elkar ulertzea egonda. EAJak azkenean bere politikekin desberdintasun sozialak areagotzea ontzat ematen du, prekaritatearen eta pobreziaren aldeko apustu politiko bat egiten du eta hau guretzako oso larria da, ez? Nafarroan ere aurrekontu sozialen alde egin dute, eskubide sozialen kartak antolatuta Labriten egindako ekitaldian. Salatu dute Nafarroko gobernuak 2018rako diseinatutako aurrekontuek ez dutela ambiziorik. Madrildik esandakoa betetzera mugatzen direla, Nafarroko behar sozialak ase ordez. Aurrekontuei dagozkien lehentasunak ezartzerako garaian, eztabaida soziala sustatu behar dela ere nabarmendu dute. Gaur da iazko Sanferminetako taldeko bortxaketaren epaiketaren azken eguna eta sententzia baino ez da falta, gaurko saioan defentsako abokatuek aurkeztu dituzte ondorioak eta Agustin Becerra abokatuak zalantzan jarri ditu perituaren frogak ere, guztiek sexu eraso bat egon izana oinarri omen dutelako. Edonola ere gogora ekarriko dugu, atzoko saioan akusazioek frogatutza jo zutela 5 gizonek emakumea bortxatu izana eta fiskalaren iritziz ere sinesgarritasun osoa aitortzeko ezaugarri guztiak dituela biktimaren deklarazioak. Iazko Sanferminetako bortxaketaren epaiketa gaur amaituko da. Eta emaitza oraindik jakitea dagoelarik, 3 akusatuen abokatuak haien absoluzioa eskatu du gaurkoan ere. Hala ere, fiskalak adierazi du emakumezkoaren hitza sinisten duela eta zalantzarik ez duela bortxaketa hala izan zela. Espainiako espetxe zaintzako epaileak baimena eman dio Txuma Altabe euskal presoari ama ikus dezan. 92 urte ditu amak eta Parkinsonen gaitza du. Altabe berriz, Castello bat espetxean dago, Euskal Herritik 550 kilometrora. Etxerat elkartea joan den astean salatu zuenez, seniden bisitak jasotzea debekatu zioten kartzelako eta espetxe instituzioetako zuzendaritzek. Gainera, elkarteak gogorarazi du, Espainiako Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak egindako txostenaren arabera, senidengandik gertuago egoteko espetxe aldaketa eskatzeko baldintzak betetzen dituela Altabek. Esan bezala oraingoan, onartu egin diote gaixorik duen ama ikusteko baimena. Kataluniako kasuan espetxeratuta dauden agintari katalanek gaurtik aurrera eskatuko dute epaile berriaren aurrean deklaratzea Pablo Llarenaren aurrean hain justu. Hark Carme Forcadell parlamenteko presidentearekin egin bezala, fiantzapean aske utziko dituen edo ez erabaki beharko du. Espainiako Auzitegi Gorenak jende gehiago auzipetzeko duen asmoa ere hor dago, dagoeneko Marta Rovira ERSeko ordezkariaren auzipetzeko aukerak aipatu baitituzte. Bitartean, hauteskunde kanpainari dagokionez, hauteskunde batzordeak debekatu egin die hedabidei 155. artikuluaren ezarpenagatik kargugabetutakoei kontseilari eta presidente deitzea. Beraz, badirudi abenduaren 21 arteko bidea auzitegiek baldintzatuko dutela. Atzo hiltzen hain justu 2014ko azaroaren 9ko galdeketaren antolatzaileak auzipetu zituen Jose Maria Romero de Tejada. Biriketako infekzio bategatik zendu da Jose Manuel Maza Espainiako fiskal nagusia hil eta 8 egunera. Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko elkarlanean sakontzeko asmoa adierazi dute Araba, Bizkai eta Gipuzkoako erakundeetako ordezkariek. Hizkuntza ohiturak astintzeko joan den astean aurkeztu zuten Euskaraldiaren bidetik jo nahi dute horrela eta adierazpen bateratu aurkeztu dute abenduaren 3 begira. Euskara urtean egun batez dugu ospakizunerako gai eta 365 egunez langai. Elkarlanerako gai, adostasunerako gai. Eta ospakizun eguna baliatu nahi dugu, hain zuzen, ilusioaren auskoa haize berriz betetzeko. Euskaltzaletasunaren zua indartuz, hala angelun nola andoainen, Barkosen zein Barakaldon, Eltzigon eta Erronkarin, auzolara da bide bakarra. Hizkuntza ohituren aldaketa kolektiboa izanen da hala ez da izan. Euskararen eguneko gure konpromisoa datozen 375 egunotan izan dadin lan egitea. Auzolanean lankide zintzo. Euskara auzolana baita. Lehenbiziko aldiz, Ipar Euskal Herrira iritsi da Euskararen aktibazio kanpaina. Baiona, Angelu eta Miarritze hiri eremuko
806 pertsonak aste honetan ohiturak aldatu eta euskaraz aritzeko konpromisoa hartu dute. Euskararen nazioarteko egunean amaituko da egitasmoa, baina antolatzaileen iritziz, lorpenak ez dira abenduaren 3 mugatuko. Astebetez euskara ahalik eta gehien erabiltzeko erronka jarri diote euren buruari 100 lagunek, parte hartzaile bakoitzak txapa bereizgarri bat eramango du horretarako. Euskaraz dakiten ahobiziena edo euskaraz hitz egiteko zailtasunak dituzten belarri prestena. Irrekitan horixe izango da 2018ko Araba Euskaraz Festaren leloa. Argantzun ikastolak antolatuko du Arabako ikastolen aldeko festa eta 14 urteren ondoren lehen hezkuntzako zerbitzua martxan jartzeko baliatuko dute. Antolatzaileek iragarri dutenez, Irrekitan daude horretarako, baita Trebiñu Araba ofizialean sartzeko eta euskaraz bizitzeko ere. Gabonak kate joka ditugu eta artisautza garaia ere hasi da, urtero bezala Euskaldendak kateak zabalduko ditu Durangon abenduaren 6tik 10 bitartean. Euskal Herriko Artisautza Azokaren 22. edizioa izango da urtengoa eta artisaua jada badabiltza beren lanak prestatzen ordurako. Protagonistetako batzuekin hitz egin dute Bilboko lankideek. Gutxora bera, 40 postu eta goizetik arratsaldera gaudean eta jendea sartzen da eta ikusten du gure lana, ez? Batzutan ere gertatzen da azokak direla erakustoki bat eta hori jendea paseatzen da eta paseatzen dutenak ikusten dute zure produktua eta esaten duzu, gaur ez dute zer saldu, baina behar bada hurrengo egunean badatoz eta ikusten dut, datoz como zuzen zure gana, ez? Eta hau jarri. Eta da, hau ja fitxatuta zuten, ez? Tarduan baita, edo askotan dino jendea bani feria honetan ez dut saltzen, baina erakustoki ona da, ez? Eta hori baita garrantzitsua da. 10 kanta bildu ditu Berritxarrak taldeak Infrasoinuak izeneko disko berrian. 23 urteko ibilbidean landu dituzten estiloak nabari dira lan horretan. 3 kontzertu iragarri dituzte eta bakarra eskainiko dute Euskal Herrian, martxoaren 17an Bek erakustazokan izango dena. Baina disko berri horren aurkezpena egin zuten atzokoan Donostian, erdiguneko merkatalgune batean, eta bertaratu ziren guztientzako adinaleku ez zegoenez, kanpoan gelditutakoentzako emanalditxoa ere egin zuen Gorka Urbizuk. Athletic Fundazioak antolatutako letrak eta futbola zikloaren baitan, Jon Maia bertsolariak gidatuta, Iratxe Fresneda irakasle eta errealizatzaileak, Juan Luis Zabala idazleak, eta Gari abeslariak luxuzko ekipoa osatu zuten atzokoan Bilbon. Guztiek beren disiplina artistikoetatik, futbolera eta atletikekiko hurbilpena egin zuten. Kontraesanak, emozioak eta oroitzapenak elkarlotu zituzten, futbolari trebeen antzera, talentu handiko saioa osatuta. Datorren astelenean, Harrobia saioan osorik ikusteko aukera izango da solasaldi hori. Bertsolaritzak ere badula pixka bat hortatik, ez da? Hitza, aspekto ludikoa eta lehia, ez da? Gauzak kritikagarri asko ditu futbolak, ez da? Eta ikuspegi intelektualetik, kulturaletik eta ere zer esanik ez da? Baina badu zerbait gure alde irrazionala konkistatzen duena. Anekdota dauzkat, bertso batzuk egitearen truke nola joan nintzen Valentziako finalera, Copa del Rey. Gure mundua eta futbolaren munduan, ez da euskal futbolaren munduak, hor mundu horietako zubiak, ez dakit ziran ala ez, baina nik uste oso mundu kontrakoak zirala. Nik uste hori nabarmena dela, baina ez bakarrik San Mameseko estadioan, edozein tabernetan sartzen baino mazera astelenean guztia dira entrenatzaileak. Baina ese Córdoba, cojones, aketxe me cago en la leche, ez? Osea, esan nahi dut, ez futbolak harreman hori du. Gero eta gehiago nik uste, ez dakit, nik futbolarekin harreman estua izan detenen, ez sekula neure burue holan kokatu, ez inoiz holan ikusi. Bai, jarrera, nik uste bera eta baita ere hau Garzia, ez? Raúl Garzia, ez? Horiek dute jarrera bat, behintzat, kanpotik ikusten den jarrera oso digarria. Eta ikastolan gertatu zen, eta sekulako jai izan zen, nik gogoan dudan, eta bizi izan dudan behar bada jairik handiena izan zela. Bilbo zikin, ilun, baina baita ere berezi baten ez da. Poliki, haurtzarako hori bueltatu egitzen ere gana, eta konturatu nintzen,
hor barruan sartuta neukala futbolzaletasun bat, orain berriro, atera dana eta neurri batean kudeatzen dudana alduda modu.